musika zuzenean elkartetik bideratutako erakusketa bat da. Bertan Euskal Herriko argazkilarik hartzen dute parte eta guztira 50 bat argazkiola biltzen ditugu. Aleiako gaztetxeko argazki batzuk ere sartuko dituzu bertan? Bai, guretzako garrantzitsua da joeten garen herrietara bertako presentzia izatea, ez? Eta kasu honetan, Aleiako gaztetxea 80. hamarkadaren amaieran eta 90. batez ere musika gune importante izan zen hemen Tolosaldean. Ugariek izan ziren hemen egindako kontzertuak eta atzerritik etorritako taldeak ere, eta horren erreflejo bezala ere argazki batzuk ditugu erakusketara. Estilo zehatz bat dago, musika mota bat edo zabala da? Musikalgi oso anitza da erakusketa eta irudien aldetik ere berdin esango nuke. Azken finean argazkilari ditugu eta argazkilari bakoitza du bere estiloa dauka, bere argazkiak ateratzeko era, batzuk zuri beltza erabiltzen dute, beste batzuk kolorez betetzen dituzte argazkiak, badira gehienak aro digitalekoak dira, baina badira batzuk ere oraindik karretetan ateratzen dituztenak argazkiak. Baina guztia antolatzen duzuenok, musikazuzenen.com webgunea duzue, bertan edozein izan daiteke partaidea, edozeinek egin ditzake argazkiak, nola funtzionatzen du? Bai, komunitate bezala antolatuta gaude, ez? Azken finean guk erakutsi nahi duguna da gaur egun Euskal Herrian egiten den musikaren lagin bat o alduguna behintzat, ez? Gehien bat musikazuzenean.com agenda bat da. Bertan asteburutan edo zein egunetan dauden argazkien berri ematen dugu, argazkien kontzertuen berri ematen dugu, baina konturatu ginen ere internetak ematen duen espazioarekin bideoak sartzeko aukera genituela eta argazkiak ere, eta guzti hori biltzen da webgunean biltzen joan geren argazkilariekin osatu dugu kolekzio hau. Irekira xumo bat izango da, pixkat erakutsiko dugu bideo baten bidez zer egongo dan 15 honetan, eta argazkiri batzuk egongo dira ere, tartean, eta aluntxo batekin amaituko dugu pixka bat ospatzeko, edo martxan jarri dugula ospatzeko. Gaur bertan irikitzen da, ostirala 17, eta otsailaren bat bitarte izango da atxaldero, egun batzu badira ikusteko erakusketa, zehatz batzuk, eta orduan aukera izango dute arratsaldean ikusteko erakusketa. Gainera antolatu ditugun akto paralelo edo egitarauaren barnean musikaz gozatzeko aukera ezberdinak egongo dira, bai zuzeneko musikarekin, masterclassarekin, filmeekin ere.